Agenda 2030 programak garapen iraunkorrerako 17 helburu proposatu ditu. Ikasturte honen zehar guztion artean landuko dugun helburua honako hau da, hiri eta komunitate iraunkorrak lortzen saiatzea. Berriotxoa ikastetxean honen aldeko zeregin asko egiten ditugu. Tutoretzako sensibilizazio lana. SAL gobernuz kanpoko erakundearen proiektuetako kolaborazioak, Txoko Moreak egiten duen berdintasunaren aldeko sensibilizazio lana, arazoei aurre egiteko bizikidetza taldeak egiten duen prebentzioa. Egiten dugun birziklapena eta berrerabilera, ikastetxeko baratzaren amalur proiektuaren bidez ikastea. Pastoraltzaren sensibilizazio eta motivazio lana, gizarte hezkuntza proiektua bultzatutako boluntariotza, estimen bidez egiten dituzten garapen proiektuak, ikastetxeko guztiok hausnarketa sakona egiteaz gain proiektu berria behar ditugu, gure komunitatea eta hiria jasangarriago lortzeko eta aurrera joateko. Adosteko prest?